asko neskak ezin ziren eskolara joan. Ordea mutilak ikasketak eta lanbideak izan ahal zituzten. Egunon, nanoi. Gaur neska berri bat etorri da gure ikastolara. Malen, etorri hona, aurkeztu. Kaixo, ni Malen naiz eta gustuko izan dut ikastola batean egotea. Osarri hor, Malen. Zer egiten duzu mutilen ikastola batean? Ez da zure kultura. Galdera bat dakot. Zein. Baina neska, etxean geratu behar dire, etxerako lanak egiten. Zergatik. Ze mutilak indarriago dugu eta askoz be listo gara. Eta neskak ez dute eskubiderik ikastola batean egotea. Bai dute. Ez dute! Bai dute! Mesedez. Bai. Mesedez, kanpora, bio. Mesedez, kanpora. Zera mari deitu diot. Deitu! Orain, neskak zein mutilak ikasketak eta lanbideak izan ahal dituzte. Orain proiektu kontua denez, esan zer izan nahi duzuen nagusitan. Nare, nik zuzendaria izan nahi. Xabier, Nik arkitekto izan nahi du. Iratzi, nik Jon, Nik ingeniera izan nahi du nire Braytonaren bezala. Adibide hauetan ikusi dugu neskak etxerako lanak egiteko soilik balio ez dutela.